Usurbil eraikitzen, burujabetzen, usurbiltzen. Herri baten zimenduak bere balioak dira. Euskarak, kulturak, hezkuntzak, aniztasunak, feminismoak, memoriak eta herri auzoek egiten dute usurbil. Ingurumenarekin harmonian, herri jasangarria, irisgarria eta bizigarria eraiki nahi dugu. Hirigintza ez espekulatiboaren bidetik. Mugikortasun jasangarria eta trantsizio energetikoa bultzatuz. Herritarrak ongi bizitzea nahi dugu. Osasuntsu, duintasunez eta zoriontsu. Merkataritza eredu propio baten alde eginez. Gizartearen zahartzeari erantzun integral bat emanez. Eta gazteen emantzipazio politikak sustatuz. Neurri horiek guztiak gauzatu ahal izateko, udalak herriaren zerbitzura jardun behar du, elkarlanean. Herrigintzan. Kalitatezko zerbitzu publiko bat emanez. Eta parte hartzean eta eredu demokratikoan sakonduz. Ehun eta hogeita hamar neurri usurbil aktibatzen, sortzen, lantzen, zaintzen, eraikitzen, biltzen, berritzen, burujabetzen, usurbiltzen.